Thank you very much. Egunon, eskerrik asko, ni Jon Subtxoin naiz, ikerlaria naiz. Koreako gobernuak eratutako ikerketa erakundearentzat egiten dut lan, eta gure erakunde honek esaten nuen bezala, lehen ministroaren ardurapekoa da, edo horren mende dago, eta horren aurrean erantzun behar dugu. Beti ere, lanbide hezkuntzako inguruko kontuetan jarduten gara. Lehenik eta behin, hizketan hasi aurretik, jardunaldi hauen antolatzailei eskerrak eman egin nizkieke, aukera eman didatelako lanbide heziketaren inguruan dauzkadan iritziak aurkezteko aukera eman didatelako. Benetan, ez dakit Hego Koreako esperientziaren berri emateko egokienan niotena izen, baina saiatuko naiz behintzat azaltzen ze errenkoa ditugun, ze zailtasun ditugun gure herrialdean, eta ze jarrera hartzen ditugun arazoiei konponbidea emateko. The linkage between the... Nire hitzaldia da aztertzeko nola sendotu lotura gaitasunaren erabilaren eta ikasketaren artean. Hasteko eta behin, gure gazteek ze lan merkatu duten aurkeztuko dizuet, Hego Korean zer nolako lan merkatua dugun, eta gero sartako naiz gehiago hitz egiteko Hego Koreako kompetentzia sistemak zegoera daukan gaur egun. Zirkulo bikaina, gaitasunen zirkulo bikaina nola osatzen den kontatuko dizuet, gure herrialdean nola gauzatzen den, eta gero aurkeztuko izkizuet zenbat kaso ikusteko nola saiatzen garen gure enpresen lehiakortasuna bultzatzen. Hasteko eta behin, gazteen lan merkatuari buruz hitz egingo dizuet. Hasiera batean agian pentsatuko duzue Koreako gaitasunen sistema ondo xamar dabilela. Koreako ikasleek emaitza akademiko oso onak ateratzen dituztelako. Hor ikusten dituzuen nazioarteko probatan ze emaitza lortu dituzten. 2012an adibidez, PISako ikerketetan, 5. gelditu ziren koreorrak bai matematiketan, bai irakurketan, eta bai zientzian. Shanghai, Hong Kong eta Macao alde batera utzita hiri txikiak dira hauek, gainerako Koreako ikasleek 3. eta 5. izango lirateke aipatutako ikasketa horietan. 2. hezkuntzako ikasle gainera, 70%, 3. hezkuntzara egiten dute salto, jarraitu egiten dute ikasten. Gazteen artean, langabezia tasa nahiko baxua da. 10% berakoa beti, bai emakumeen artean da bai gizonezkoen artean. Esan dezakegu hortaz, langabezia tasak Hego Korean ez direla ailarriak. Baina, beste kontu batzuetara begiratu eskero, ikusten dugu lan merkatuan gauza denak ez zela ondo. Ikusten dugu ni asko dagoela Hego Korean. Alegia, ez dutela egiten ez lanik eta ez direla ez dara ikasketetan edo ez ari direla ikasten. Many SMEs are having... Gaina, enpresa ertain eta txiki asko arazoak dituzte behar duten eskulana kontratatzeko orduan. Horrek adierazten du, ez da oso ondo lotuta gaitasunen garapena eta gaitasun horien errekonozimendua. Eta hori zergatik gertatzen da. Zer neurri hartu behar genituzke tarte hori nolabait konpontzeko? We have to go into more detail about... Galdera hauei erantzuteko agian, zehatzago sartu behar genuke gauza batzuk aztertzera. Gaitasunen sistemaren arrakastak agian hobeto aztertu beharko genituzke. FMI-aren aurreko garaian, guretzat Hego
korearrentzat garaiura FMIaren aurretik sistema oso zorrotza ezarri zigun FMIak dibisen kontura, 80. inguruan edo 1980. urte inguruan. Baina horren aurretik, Koreak hazkunde maila oso handia izan zuen. Eskulan handia zeukan eta gaina oso ondo prestatua. Batez ere, hezkuntza sisteman jende asko hartzen zuelako parte edo, jende asko zebilelako ikasten. Hor ikusten dituzue zenbat ikasle zauden lehen hezkuntzan, bigarrengo hezkuntzan eta hirugarren hezkuntzan. Eta ikusten duzu batzutan 100 gora ere badoala. Datua. Eta hori zergatik da, unibertsitate zentroek ere hirugarren mailako hezkuntza eskaintzen dutelako bere gaitasunaren gainetik. Hori horrela izan da, graduatuak gero eta gehiago izan dira. Eta graduatu hauetako asko fabrikazio sektoreko enpresetara joan dira, beti ere esportazioaren merkatura begiratuz. Hortaz, esan dezakegu FMIaren garaiaren aurretik, bagin naukela alako zirkulo bikain bat, zirkulo virtuoso bat. Alde batetik, gaitasunak oso ondo garatza genituen, oso ondo lantzen genituen, eta beste alde batetik, gaitasun handiko eskulangile handiak genituen. Horrek esan nahi zuen, gure enpresak oso lehiakorrak ziela, eta gure herrialdean hazkundea oso handia zela. Claro, eskaria ere, langile kalifikatuen eskaria ere geota handiagoa zen, garai hartan. And at the time, eta garai on urrak luzatu zen dibisen krisiara arte edo, lehen aipatu dudan krisiara arte. 80an gertatu zen krisi ura. Beti pentsatzen genuen garai hartan, enpresaren tamaina ez zela oso garrantzitsua. Garrantzitsua zena zen kuota merkatua handitzea enpresarena. Edozein zelare horren ondorioa. Baina bat batean, Hego Koreako ekonomiak krisia jasan zuen, finantza krisia ere bai, eta orduan Koreako enpresa handi asko ere bertan bera geratu ziren edo porrot egin zuen, da orduan geldialdi bat izan genuen denbora luzean. FMIaren garaian ondoren, beste garai batera iritsi ginen. Eta garai hartan nagusitu zen honeko lelo hau. Ondasuna edo irabazia beste ozen gainetik. Garai hartan, hainbat enpresa konturatu ziren hazkundez estrategia hutsa nahiko ahula gelditzen zela. Orduan estrategia aldatu nahi izan zuten eta errentagarritasunari erreparatzen hasi ziren batez ere. Horrek arazo handia ekarri zigun. Izan ere, enpresak segregatzen hasi ziren bere langileak, adibide, alde batetik langile oinarrizkoak eta beste batetik langile periferikoak. of temporary workers and outsourcing. Horrek esan nahi du, aldi baterako langileak hartzen zituztela asko eta asko, subkontratatzen ere hasi ziren asko eta asko, izan ere kostuak murriztea zuten helburua. Prezioak murriztu nahi horrekin, onurak ere murriztu egin zitzaizkien enpresa txikite ertainei. Azkenean enpresa handiek bakarrik lortzen zituzten irabaziak eta ez enpresa txikite ertainek. Individualistic and social. Eta aldi berean gizarte aldetik ere etzekoen horrelako erakunde nabarmenik estrategia horri aurre egiteko. Eta hori dela eta azkenean ekonomia polarizatuta gelditu zen. Alde batetik enpresa handiak eta beste aldetik
Hau da, polarizazioa zen enpresa handi eta txikien artean eta langileen artean berriz langile oinarrizko langileen eta denbora baterako langileen artean. Grafika honetan ikus dezakezue. Esate baterako, enpresa handien ekoizpen mailak gora egin du, baina enpresa txiki eta ertainen ekoizpen maila ordea estankatuta edo bere horretan geldirik geratu da. Eta beheko taula honetan irabazien ratioa ikus dezakezue eta ikus dezakezue enpresa handietan geldirik dagoela, baina enpresa txikietan beheraka doala. Geroz eta diru gutxiago irabazten dutela enpresa txikiek. Eta polarizazio hori dela eta soldaten arteko diferentzia ere handitu eginda taula honetan ikus dezakezuenez. Adibidez, enpresa handietan soldaten maila gorantza doa, gutxika, eta esate baterako baina enpresa txikietan, baina 2 bider gehiago irabazten da enpresa handietan. Enpresa batzuen eta besten arteko soldata diferentzia hori Hego Korean beste herrialde batzuetan baino asko handiagoa da. Konpara dezagun esate baterako Hego Koreako, Japongo eta Estatu Batuetako egoerak. Eta ikusiko dugu beste herrialde batzuetan txikiagoa dela alde hori. Adibidez, Hego Korean enpresa txikietan lan egiten duten langileek, enpresa handietan lan egiten duten langileen 40% irabazten dute, gutxi gora bera. Estatu Batuetan ordea, enpresa txikietako langileek, enpresa handietako langileen 60% irabazten dute. Hau da, polarizazio bat gertatu da, garbi dago. Eta horregatik dago lan merkatuan dagoen desoreka hori. Geroz eta gazte gehiagok esaten dute zertako onartuko dut nik lan bat enpresa txiki batean. Eta adibidez, taula hauetan ikusten dugunez, lanpostu teknikarien eta ingeniarien lanpostuak errazago aurkituko ditugu hutsik enpresa txikietan, enpresa handietan baino. Eta gainera, langileek enpresa txikietan urte gutxiagotan lan egiten dute enpresa handietan baino. Hau da, ahal dutenean alde egiten dute enpresa txiki eta ertainetatik. Eta horrek zer esan nahi duen? Horrek esan nahi du azkenean enpresa txiki edo ertain hori beharrezko langilerik gabe gelditzen dela. Eta horrek aldi berean desoreka handiagotu egiten du. Polarizazio hori dela eta eraberean gazte asko gaztelaniaz nini esaten den hori dira. Hau da, ez dute ez ikasten, ez dute lanik egiten, ez dute zer egiten. Etxean daude zain ea enpresa handi batean lan on bat bilatzen edo aurkitzen ote duten. Eta ninien 100 hori Hego Korean OCDeko herrialdetan baino 2 bider gehiago da, 2 bider handiagoa da. Tira, guk nini esango dugu gaztelaniaz da, baina euskeraz ez dago itzulpen zuzenik eta gazte horiei guk ere nini deituko diegu. Esaten nuen bezala, OCD herrialdetan nini gazteak 13% dira gutxi gora bera, baina Hego Korean ordea 24% ere iristen dira. Eta gazte guztien artean,
nini gazteak Hego Korean 19%ra iristen dira. Horrek zer erakusten duen? Horrek erakusten du, behar bada ikasle gehiegi dagoela, maila horretako ikasle gehiegi dagoela, lan merkatuak ez dituela denak hartzen. Eta hezkuntza sistemak ez duela behar bezain beste begiratzen enpresa mundura. Ez dituela enpresa munduaren beharrak erantzuten. Eta horrela hastea erraza da, baina amaitzea oso zaila da. Enpresa txiki eta ertain batentzat oso zaila izango da behar dituen langileak aurkitzea. Oso zaila. Gainera, enpresa txiki eta ertainetan ezintasun horri erantzuteko langilei geroz eta ordu gehiago inposatzen dizkiete. Hau da, lana merkatu egiten dute nolabait aurre egiteko. Eta horrek jakina lehiatzeko geroz eta gaitasun txikiago eragiten die, eta soldata diferentzia geroz eta handiagoa da enpresa txiki eta handien artean. Eta zer egin garai bateko ziklo bikain hartara iristeko, garai hartan izan genuelako ziklo bikain bat lehen esan dugunez. Tira, nire ustez, bi neurri hartu behar ditugu. Lehenik eta behin, gaitasunen garapena aldatu egin behar dugu. Beste era batera garatu behar ditugu gure gaitasunak. Lanbide heziketari garapena handiagoa eman behar dugu. Eta bigarrenik, gaitasunak erabiltzeko modua ere beste era batera antolatu behar dugu, lan merkatuaren bipolarizazio hori nolabait apurtzeko. Lehenengo puntua dela eta behar bada, bigarren mailako lanbide heziketa erreformatu beharko genuke, hirugarren mailakoa ere eraldatu edo erreformatu egin beharko genuke, eta erabilera aldatzeari dagokionean berriz, bigarren puntuari dagokionez berriz, Hego Koreako gobernuak hainbat neurri hartu du horretarako. Eta neurri horien artean, adibidez, enpresarekiko lankidetza batzorde bat antolatu dute, enpresa txiki eta ertainei aurrera egiten laguntzearren. Hau da, azken batean, enpresa txiki eta ertainen erakargarritasuna hobetzen saiatzen ari da gobernua, eta horretarako hainbat diru laguntza antolatu ditu, esate baterako, soldatetan dagoen diferentzia hori murrizteko. Hau da, enpresa txiki eta ertain horiek erakargarriagoak izan behar dute gazteentzat. Hori da lortu nahi duena Hego Koreako gobernuak. Beste alde batetik, beste arau batzuk ere jarri ditu, idatzi ditu, langileen malgutasuna nolabait lotzeko ez dadin hain handia izan, eta azpikontratazioari ere mugaren bat jartzeko. Jarraian, gaitasunen garapenaren aldaketez hitz egingo dizuet. Eta gai honetaz lehenik esan behar dizuedana, da Hego Koreako gobernuak duela gutxi lanbide heziketaren errehabilitazioari ekin diola, bigarren mailako lanbide heziketaren errehabilitazioari ekin diola. Hego Koreako 3 lehendakari ditugu, garaibateko 3 lehendakari ditugu lanbide heziketatik datozenak. 1988 eta 2008 urteko gure 3 lehendakarik ikasi zuten lanbide heziketako zentroetan, bada zeozer. Garai batean, lanbide heziketak lanbide heziketak Hego Korean etzeukan irudi txarrik, baina orain lehen azaldutuan bipolarizazio hori dela eta lanbide heziketak askoz ere irudi eskasagoa dauka garai batean baino. Eta egoera hori nolabait zuzentzearren, bideratzearren,
lanbide heziketa gai politikoa bihurtu da. Eta lehentasunezko gai politikoa gainera. Eta garai batean, 2010 urtean, 15 milioi dolar bideratzen baldin baziren lanbide heziketara, 2013ean 60 milioi dolar bideratu dira lanbide heziketara. Horretaz gainera, lanbide heziketako zentro batzuk erabat espezializatzen hasi gara, eta beste neurri batzuk ere hartu dira, adibidez, tokian tokiko industriarekiko lankidetza indartzen saiatu gara, horretarako kurrikulumak aldatu egin dira, kurrikulumak orain soil-soilik gaitasunetan daude oinarriturik, eta dira, hori da lanbide heziketa birgaitzeko edo rehabilitatzeko plan bat. Plan hori amaitzen dugunean, gutxi gora bera 700 zentro izango ditugu berregituraturik. Gainera, 50 master zentro sortuko ditugu, 350 zentro erabat espezializaturik egongo dira, eta gainerakoak bigarren hezkuntzako ikastetxe orokorrak bihurtuko ditugu. Momentu honetan, Hego Koreako gobernua nahiko pozik edo gustora dago, batez ere maister zentro horien sorrerarekin. Bi 2014 urtean azterketa bat egin genuen eta azterketa harek erakutsi zigun maister edo maixu zentro horietatik datoz ateratzen diren ikasle guztien 80%ak aurkitzen duela lana. Tira, bigarren neurria lehen aipatu dudanez izan da hirugarren mailako lanbide heziketaren birmoldaketa. Eta hori dela eta joan den urtean gobernuak junior zentro horiek sustatzeko plan bat antolatu zuen. Ea hortik ateratzen ziren ikasleak lanera hobeto bideratzen ziren eta 2017 urterako 80%ko lan tasak lortzen diren ikasle horien artean. Asmoa izango litzateke zentro horietan ikastaro erabat espezializatuak ematea. Gainera, zentro horietako 16 etengabeko bizi osorako etengabeko ikasketetarako erabiliko ditugu. Junior ikastetxe horietako ikasleak hainbat esparrutan aurkitzen dute lana. Graduatzen direnean 85% baino gehiago, 25 urte baino gazteagoa da. Eta asmoa litzateke junior ikastetxe horiek aurrerantzean jende heldua ere erakartzea, hau da, helduei ere ikasketak eskaintzea junior zentro horietan. Eta ziurrenera hori lagungarria izango da jende heldu horren gaitasunak eguneratzeko ere. Langileen gaur egun lanean ari den jendearen gaitasunak eguneratu eta hartara gure enpresen lehiakortasuna hobetu, hori izango litzateke asmoa. Beste alde batetik joan den urtean, Hego Koreako gobernuak iragarri zuen gaitasun estandar moduko batzuk jarriko zituela nazio mailakoak, nazio osorako. Eta horretarako, 200 milioi dolar estatu batuar inbertitu dituzte. Izan ere gaur egun momentu honetan ez dago gaitasunetarako estandar erkide bat estatu osorako, nazio osorako. Korean lan merkatua tokian tokiko beharren arabera egokitzen da, edo hobeto esan da enpresen beharren arabera egokitzen dira. Ez hezkuntza sistemaren arabera, eta horrek jakina baditu abantaila batzuk. Langilea kontratatu, enpresa kontratatzen duelako. Eta jakina, berak ikusiko du zergatik kontratatzen duen eta nor kontratatzen duen. Baina langilearentzat horrek abantaila batzuk ere baditu.
Eta enpresak aldi berean beste malgutasun handiago bat izango du mundua aldatu ala bera ere aldatzeko. Baina tira, esan dudanez, ez dago denontzako estandar erkiderik, ez dago denok onartutako estandar erkiderik. Eta horregatik, hain zuzen ere, daude horrelako soldata diferentziak enpresa batetik bestera. Gerta daiteke lana berbera izatea, enpresa batean edo bestean, baina aldi berean soldata erabat ezberdina izatea. Enpresaren etekinen arabera jakina. Ez dagoelako estandar jakin bat, ez dagoelako denok onartutako estandar jakinik. Ez dagoelako prestakuntza mailaren araberako estandarrik. Edo lanpostuaren araberako estandarrik. Horregatik, organo edo erakunde hori antolatzeak lagungarria izango da lan merkatuaren bipolarizazio hori zuzentzeko nolabait. Gobernuak esan du estandar horiek antolatzen diru asko inbertituko duela, berarentzat oso garrantzitsua dela. Eta gainera horretan gobernuko ministeritza guztia jarriko dituela buru belarri lanean. Espero izateko da 2014 urterako plan hori jadanik lotuta egotea, eta ordurako edo 2017erako gaitasun marko bat taxututa edukitzea. Gero beste kontu bat da programa duala edo bitariko programa, zuek ere ezagutzen duzuena. Horretan ere hasi gara lanean, gutxi gora bera Alemaniako adibideari begira. Gaur egun, gobernuaren dirulaguntza hauek jasotzen dituztenak 300 enpresa inguru dira. Eta guretzako ildo hau oso garrantzitsua da Hego Korean. Lanbide Heziketako programa lanpostutik kanpora antolatzen delako orain arte, baina orain gobernuak nahi du lanpostuan bertan edo lantokian bertan antolatu lanbide heziketa kontestuaren barruan. Eta hor daukazue programa honen beste adibide bat. Eta amaitzeko, beste gauzatxo bat azaldu nahi dizuet. Guk ekonomiaren lehiakortasuna eta gure enpresen lehiakortasuna bultzatu nahi dugu. Eta horretarako, nola ez, indartu beharrean gaude enpresaren eta ikaskuntzaren arteko lotura hori. Indartu beharrean gaude baita ere gaitasunen eta gaitasun hauen erabiliaren arteko lotura. Kontua da, Hego Korea atzetik datorrela lehiakortasunean hainbat kontutan. Horretarako, edo hori hobetzeko, giza baliabideak gehiago landu behar dituzke. Prestakuntza hobea eman gure giza baliabideei eta gehiago lan egin haiekin batea. Horrela, bermatuko genuke lana buruaz edo adimenez egiten dutela langile hauek. Eta emaitza kalitate hobekoa izango dela. Beti ere, enpresaren behar izanak zein diren ondo kontuan hartuta. Eta lanbide heziketako ikaskuntzak nola lagundu dezakete gure lehiakortasuna hobetzen? Jakin behar dugu lehenik eta behin zer nahi dugun. Eta beste aldetik, behar dugu hurbildu alde batetik lanbide heziketa eta bestetik industria. Elkarrengana bildu behar ditugu.
Eta motivazioa ere landu beharko dugu, jakina. Enpresek parte har dezaten orain arte baino gehiago gobernuak praktikan jartzen dituen programetan. Bueno, eta honaxen ere hizketaldia. Ez dakit aukerarik badagoen oain galderaik egiteko, baina beste ezer jakin nahi badezue edo zalantzarik jarri bazaizue edo jakin nahi badezue egokorean ze egiten dugun arlo hontan, lasain jo nigana ondo erantzungo dizuet eta mila esker.